Ustutxak ana maltatu. Ohana da familia. Kalaska da gura familia. Ai, ama, Aritz, baina oso ondo egiten Eko duzu. gustatu zaizu. Kaixo, queridas. Kaixo. Hemen gaude, bueltan gaude gure txoko gamer gustukoenean. Guondino ez gara guztiz gamerrak, baina eros gaude. Hongo gara errepasoarekin, ane. Naia izugarrizko erreportaje batekin etorriko da betiko lez. Eta benetako gamerra baden nebukai ere etorriko zaigu bideojoku batekin minutu batean. Eta super txalentza gaurkoan ni atera naiz kalera. Eta ane, gonbidatuak, Sua Enparantza eta Ane Garmendia. Bai, futbolaren gaia itzuli da gurekin kalaskara, Aritz, gure gai guztuko egin. Edo nire amez gaiztoa, Ane. Gainera hauek futbolari profesionalak dira, hauen aurka ez daukagu ezer egiten. Guk ez dugu zer eginik, egia esan doble jarri beharko zizkiguten, honetarako. Nik pelikula bat egingo banu, maiteko nuke doble bat edukitzea, Doble bat izatea, akziozko doble bat, gauza arriskutsuak zugaitik egiteko. Bai, horrela juarekin, saltoak, bueno, denetik. Nik egin ezin dudana? Hori, zuk ez egitarren egita besteak, ezta? Hori, bai. Ni txikian nintzenen anean nahi biki bat izan nahi nuen. Baina trastakeriak egiteko. Nik ere esan behar dut, baina aizta zarrago bat daukat. Eta, guonena gara, Anai eta arreba nagusiak onena gara, Aritz, zuk eta mundu guztiak badaki anai arreba txikiak onenak garela. Esplikatu. Plastatu zaret, eta dena kopiatzen diguzue. Inspiratu egiten gara, Aritz, hori ez da kopiatzen. Ja, eta zuk fijo ez duzula inoiz zure ez da kopiatu. Alderantzi zen, berak ni kopiatzen ninduen. Eta liskarrak izaten zenituzten orduan. Bueno, normalan ez, baina behin montatu genuen showa, Kinder Buena bategatik aserretu ginen. Kinder Bueno bategatik kontatu iguzuan, Eta esan behar dut Kinder Buena nirea zela, Eta nire aiztak kendu egin zidan, eta bizatu nion, itxaso. Jaten baduzu nire Kinder Buena, joko dizu. Baina, bakezaleak gara. Bueno, baina normala da, ze txikitan berekoiak izaten gara, eta kostatu egiten zaigu partekatzea. Bai, nik ere, Aritz, baina partekatu behar dugu, Eta guk Kalaskan asko partekatzen dugu, ezta? Barreak partekatzen ditugu zuekin, bizipenak partekatzen ditugu zuekin, sareak ere bai partekatzen ditugu jarri guzue zuekin. Hori da, eta orain gure Naia erreportariaren erreportajea partekatuko dugu. Toma! Kaixo bikote, ekainaren 28ari helduz, LGBTQ+ arrotasunari ikusgarritasuna eman nahi diogu DJ Eromenarekin. Musikaren bitartez, askatasuna eta identitatea landuko ditugu. Goazen ba, kaixo Leo, zer moduz? Kaixo. Aurkeztu zure burua, zuen hor zara, zertan egiten duzu lan? Gauza asko egiten ditut. Haien artean baita ere DJ-a naiz, DJ Eromena, musika saioak prestatzen ibiltzen gabil. Eta poster hauetan nor ikusi daitek, hauek zure referenteak dira, gaur egun entzuten dituzuna? Hemen daukau Grace Jones, dela ikono bat, Erika Badu, Aira Star, Pongo, eta nola ez, Megane. Zure tokia musikan aurkitu duzu? Bai, gehien bat jartzen duan musika afrozentratua da, eta orduan zehatzen naizena, edo gutxienez parte hartzen duan espazioetan izaten diela, seguruenak, dibertsuenak, feministak, LGTBI friendly, edo antirrazistetan da, giro segurua sortzen guztiantzako, ez? Artista, komik artean izateak, eman dit kriston askatasuna, Bueno, bikote, ikusi duzu ez zein garrantzitsua den gure askatasuna arakatzea eta gure buruarekin eroso sentitzea. Jarrai dezagun lanean hontan eta sentitu gaitezen arro gure buruarekin. Ni datorren astean saltsa gehiagorekin itzuliko naiz. Ongi izan eta muxu pila. Ane, ze garrantzitsua den bizipenak partekatzea eta ikusgarritasuna ematea errealitate ezberdinei, ez da? Eta argi dago gure gizarte anitza dela, eta den bezalakoa onartu behar dugula. Gauzak aldatzen doaz, baina gizarte bezala nik uste dut zati handia dugula oraindik. Bai, guztiz. Bueno, guk Kalaskatik gure aletxoa jartzen dugu. Hori da, nik adibidez jantzeko orduan ez dut kontuan izaten bestek zer pentsatuko duten. Nik nire kasuan jendeak espero duenaren aurkakoa egiten du. Eta zerrendatzen hasiko bagina, ez genuk amaituko. Bai. Bueno, joango gara Nebukairen bideojokoen zerrendarekin. Hori da, Neburen txanda da, minutu batez bideojoko bat azalduko digulako, astero bezala. Hori da, Nebu prest, minutu bat, joko bat. Aurrera! Ei, kaixo bikote! Bueno, LGTBIQ+ kolektiboak badau presentzia bideojokotan, baina tamalez oraindikan oso txikia eta kriston lana dago egiteko. Hemen dituzute gure kolektiboarekin friendly dien bideojoko batzuk adibide moduan. Baina, bueno, goazen Anai Arreben tema berri sartzea, ze gaurko bideojokoa zuen Anai Arrebekin jolasteko da. Eta ez balin badakazute Anai Arrebarik lasai, lagunekin jolasteko edo bakarrik jolasteko baita balio. Beraz, aurrea!
instalatu ja zuen mugikorretan bombeskoa. Segurazki interfaza ikusita lehenengo goza esango izutena da, nebuzek entrada da, si paleolitiko jokua mateu. Benetan, ikusten zuten bezala, 3 modu dituzute jolasteko bakarrik ekipota eta denak denen kontra. Ta ez joku hau ezin da online jolastu, asike hartu anai arreba laguna edo nahi zutena, eta getu jolasteko elkarrekin. Joku hontan gauza bakarra lortu bertzu, bizi irautea. Bombekin kolpeka edo bultzatzen bestia utzi berko zu, bino deza horren errex, bakizu zein izango den zure txairik okerena? Zu, zeu. Denetik etatuko dizu, mapatik eroi bomba bat hartuta ez askatu bomba bat duzula aztu, zure txaila akatu bilo zu berekin, hil guzti hau peinta berriz gertatuko dizu. Negaringo zu, bino Kristoferra botako dituzu. Gainea, joko modu ezberdina daude, borroka hilgarria, eliminazioa, futbola, bandera rapatu, eta hoi gutxure ditzen baizue, interneten mod pilo aurkitu ditzazkezute minijogo eta eskin ezberdinekin. Benetan bizioa aseguratu dakazute. Hurrengo asterarte bikotek. Bai, Aritz, zu, bazara aditua zerbaitetan? Noski baietan. Bai, ez zertan? Adibidez, imitazioetan nahiko ona naiz. Bai, Begira. Ustutxak ana maltatu. Ohana da familia, eta kalaska da gura familia. Ai, ama, Aritz, baina oso ondo egiten duzu. Gustatu zaizu. Pila bat. Asko zaitan, estitzen egitea asko zaitan. Aritz, eskutan zen eukan talentu hau, Hombre, sorpresa kutsa bat naiz. Baina ane orain, challengearen txanda da, ez da? Bai, nire tokatu zait. Eta ni ere sorpresa kutsa bat bihurtuko naiz, eta ez dizuet esango zer egin dugu. Ez diguzu esango? Ez, jakin nahi? Hombre. Bai, ikusi. Kaixo. Kultura orokorreko galderekin etorri naiz. Bueno, txintxoa izan naizela uste dut. Ikusi nahi duzuen nola moldatzen diren euskal gazteak gai hauetan? Goazen ikustera! Zelan dira zuen izenak? Naia, Silvia. Eta zer ikasten duzue? psikologia. Zeintzuk dira zuen izenak? Bingen. Aimar, Iker, Tagarka, Eta zer ikasten duzue? informatika. Prest daudete? Bai. Venga, zenbat bihotz ditu olagarro batek? 8 bakarra. 2 Behatzi. Bihotz, bum, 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 bum. 6 tentakulo bi beso. Zenbat bihotz, bum, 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 bum. 3. Bai, behitu, oso ondo. Euskal Herriko mendirik altuena. Gorbea, Ez? Aitzi. Ez? Amboto. Txintoki. Ez? Ni ez galdeu, Zazpierregen maia. 3 erregen maia. Vale. Zenbat egun ditu urte batek, urte hori bizurtea bada? 300 da 76. 376. Bai! Guapai! Nondik irteten da eguzkia? Zer. Iparraldetik. Ez? barre hemen, Lau aukera dauz bakarrik. Egoti. Ez? Idea. Ekialdetik. Ekialdetik. No, eta azkena, jarraitu abesti hau. Zalala. Wiki. Wiki, Zalala. Triki. Triki. Zalala. Riki. Zalala. Riki. Duntzan da. Uno, txarekin. Primeran. Aritz, zuaetan zain daude. Guazen ba? Bai, Guaz? Aritz, baina futbolean txarrekarela esango diegu, ez da, badezpada. Bai, badezpada esan dezagun. Guazen. Gaixo kuadrilla hemen gaude kusin artean gustora, ez da? Bai, gure elkarrizketa txokoan hemen, gure etxeko egongelan bezala, ez Bueno, ongi etorri gure etxeko egongelara, sua eta ane eskerrik asko etortzai. Eta zuetan euskal aktoreak dira, eta irabazi arte teleseian ikusi zaituztegu horreztan, eskak. Eta aktore mundutik kanpo, ane futbolaria izan da denbora luzez, eta zua dantzaria da, ez da. Eta orain gainera, irabazi arteko laugarren denboraldia martxan dela badakigu eta grabaketak laister asteko zaudetela. Ez da? Bai. Gogoakin, nik uste hasiera guai dago. Zer desberdina dago, handia dago. Neskak, eta laugarren denboraldiaren inguruan zerbait kontatu dezakezue? Abersua. Abersua, zuretzat, marroia zuretzat. Vale, esango egongo dela pertsonai bat berria. Eta nahiko potentia. Hane, zu futbolari izan zara, baina sua, zu etzara izan futbolaria, eta orain nolakoa zara fikziotik kanpo futbolan. Zoritxo batek kontatu digu hor, agian ez, tramparen bat edo doblere bat. Bueno, mira, esan behar dut, lehenengo denboraldian bai uki genuen batzuk, beste batzuk ez. Baina bigarrenean iritsintzen, eta zen, dobla daukat, berdin du, lasai, eta venga, eskuadratik sartu behar da, ezakizte, eta esate dute, ez, zuki egin zenek. Ni? Gogo genik da, ez dago doblerik.
Orduan, bueno, ikasi Orduan, ja behar ez izan daukazue ditugu doblerik. Bueno, aurten komano naiz, orduan. Egia da. Doble gutxi. Ze doble izango dugu. Baina ja ez du beharko, ja. Ez, hartu du. Eta nola da koman egotea, ez? Rabatzen hor eta goian geldi, ez? Arnaz hartuko Ba, ez erresa, ez erresa. Jartzen dira hola kable batzuk, borobil batzukin, eta engantzatzen dira hemen, eta hemen dago ikusten dena zenbakiak, eta hori da, bai. Eta orduan hasten nintzen parrez, eta hastezan hori pe. Ai, ama. Ane, eta zuk baduzu beste anekdota barregarririk edo? Ba, justo beste bat, ospitalian geunden sua, ugaitz, dala kepata ziten duna, eta ni. Eta justo ni neon ugaitzen aurrian, behazen eratzean, eta gidoian jartzen zuen gorritu inaltzea. Pero de repente, esan zuen gorritu inaltzea, intzegun kriston grazia suatanik. Gorritu inaltzea, zizate honek. Astero, gonbidatu berri batekin, kalean galdera bat egiten dute. Orduan, goazen ikustera, zer galetu dizueten gaur kalean. Zein da gutxien gustatzen zaizuen kirola? Boa, nik supergarri da. A ver, futbola ez duzu esan, Txikitan egin behar nola multikirola eta bakizu bat tokatzen dara. Egin behar da, saski futbol, rugby genuen, tragumita dakate. Nire kasuan, rekatu zua, baina dantza, esan etzako dantza da gauza bat. Nire bai. Ja, ez dantza, nik ez dakat koordinatzen gortutan. Osea, ez. Bueno, eta gaur kalera irten gara iritziak eskatzen jendeari ikuspegi berriak ikusten, eta gaurkoan izan da ze telesail edo filmeri eman zaion gehiegizko balioa ikustezagu. Ba, nahi etzait gustatzen Marvel eta olakoak zen iruditzen zaizit oso aspergarriak. After filmak, liburuak hobeagoak dira, baina hala ere ez zaizkit asko gustatzen. Ba, ne ustez elite oso sobrebalatu dago, ze aktoriak oso txarrak dira, binon guapo dira, eta horregatiz bomba eman jote. La Casa de Papel. Berdin. Kasua zuretzat? Ni hau alakatzen azu, baina... Un popular opinion? Bai, Harry Potterrekin. Benetan? Ez que nahiz bat ere frikia... Harry Potterrek zaizu gustatzen? Bueno, irukote, eta elkarrizketaren azken txanpara iritsi gara, eta gure atal gustokona heldu da, Oh, yeah. Jolazaren momentua. Hori da. Irabaz, ez beldurrik ez da, oso txitxoa gara hemen. Bueno, irabazi arreten hanken dobleak dituzuen bezala, guk hemen eskuen dobleak izango ditugu. Eta bietako bat burua izango da, eta besteak bere eskuak. Prezaudete? Bai, nire bai, work! Gaurkoan merienda bat egingo dugu, hemen ditugu osagai guztiak, hemen ditugu, eta merienda oberena egiten duenak irabazten du. Bat diru, ja! Zauntxa egitea, zauntxa bai, hori da. Eta eta gustatzen zaituzko, hori... Labaina behar duten. Eta gustatzen zait asko, hori ez. Labaina. Hori. Oso ondo, derbente ezkerrana. Oso ondo. Ai, ze hona, ze goxo. Hori da. Bai, bueno. Ui, bota ero, a ver. Vale, eta egingo nik, horrela. Horrela txarto. Hori hobeto. Hori asko, tokilla eta jarriko dut. A ver, nolako egin duzue? Nahiko ondo egin dute. Ba, niri gustatzen zait egitea, ez, probatzeko gero emango diegu. Pasako dizkiazu, ane, zereal. Zerealak, a ver, zerealak. Ondo. A ver, nike bai. Hori da, gaur nago psikomotriza ez dut oso ondo. Orduan, jartzen ditut hor zereal pare bat, eta egiten duena hori da, esnea hartu, eta busti egiten dut, hori bai hori. A ver, Toña? Ikusten nahikoa, Baina, hane, zuk akizu gauzak disfrutatzen direnean, zikindu egiten garela. A ver, poliki. Bai, behar, hori da. Nahizu pixka, a ver. Ui, ze goxua. A ver, pixkatxoa gehiago. Oi, ama. Bueno, nik uste dut merindetarako ez garela honenak ez deitu gehiago gu merindak egiteko, ze argi ez deitu gu gehiago merindak egiteko, ze ez dut uste nahiko nagarenik, zelan ikusi zara. Oso gaizkin. Esan behar nuen itxura txarra ez duela, baina itxura txarra du. Ole, ya bota, vale. Bueno, bota dugu dena, ez deitu gehiago mesedez gu merindak egiteko. Ez deitu. Oi, ama, meset. Bueno, kakao usain honekin eta zereal usain honekin eta esne usain honekin agur esateko ordua iritsi da, zer moduz pasa duzue? Super oso. Bai. Bai, eskerrik asko neskak etortzeagatik, Zuei. Eta gogoratu irabazi arteren laugarren denboraldiaren prestaketak martxan direla eta guztia jarraitu alduzuela saren bidez. Guere bai. Guere bai, kalazka hortze gaude beti zaretan topera, beraz, saltzeatu hor. Hori da, urrengo astera arte eta ez dutxik egin. Aio, Agur!